horretara joan ginen, esperientzia horrengatik, ezagutzeko hango realitatea, eta, lasterketa aitzakia gisa hartuta. Eta, garaipena polita da, baina batez ere garaipena ondo etorri da, ikustarazteko, bai lasterketa hau, bai hango egoera, zergatik azken urteetan lasterketan gero eta jende gutxiago parte hartzen ari omen da, lehen 2000 hamarkadako hasieran sortu zenean nahiko parte hartzaile izate omen ziren, eta orain gero eta gutxiago dira. Eta proiektu aurrera eramateko ere zailtasuna dituzte. Gainera da, Saharako errefuxiatuen kanpalekuetan kanpoko laguntza ekonomikorik jasotzen ez duen proiektu bakarretako bat, soilik parte hartzaileek ordaindutakoarekin egiten dute aurrera, eta horregatik hori ezagutaraztea ematea ere. Gainera orain jende asko ibiltzen dela korrika eta kirolaren munduan, eta asko nahi izaten dute New Yorkeko maratoia edo Londreskoa korritu, nik uste askoz ere esperientzia interesgarriago izan daitekela Saharako maratoian korritzea. Lehiaren aldetik begiratuta ere inoiz ez dute horrelako posturik lortuko beste maratoi batean, baina hori albo batera utzita sekulako esperientzia eta hura ezagutzeko moduko zerbait da.